Automozioa goi mailako zikloa. Zer ikasiko dut ziklo honetan? Automozioaren sektorean mantentze lanak egiten, logistika eta hornidura kudeatzen, matxurak diagnostikatzen eta konponketak gauzatzen. Horretarako, ondorengoa ikasiko dut. Ordezko piezen funtzionamendua antolatzen. Eraginkortasun, segurtasun eta kalitate irizpideak kontuan izanda. Matxura elektrikoak diagnostikatzen eta konponketa prozesua kudeatzen. Kotxe hibrido eta elektrikoen azterketa. Transmisio sistemetan eta errodaje trenetan matxurak diagnostikatu eta konponketa prozesua gauzatzen. Motore termiko eta sistema osagarrien funtzionamendua ezagutu, egiaztatze lanak gauzatu, matxurak diagnostikatu eta konponketa lanak egiten. Egiturazkoak ez diren elementu mugigarriak eta finkoak konpontzeko prozesuak planifikatzen eta gauzatzen. Gainazalak babestu, prestatu eta txukuntzeko prozesuak egituratzen eta kontrolatzen. Enpresa ikuspuntutik bezeroarekiko arreta lantzen, kalitatea bermatuz, kexa eta iradokizunak kudeatuz. Zer izango naiz zikloa bukatzean? Automozioko goi mailako teknikaria. Non lan egin dezaket? Ibilgailu motordunen lantegiko buru modura. IAT azterketa teknikoaren arduradun bezala. Ibilgailuen peritu tasatzaile modura, edota trenbide edo forja bezalako sektoreetan. Ikasten jarraitu nahi badut, garraioa eta ibilgailuen mantentze lanak lanbide arloarekin erlazioa duen beste goi mailako ziklo edo unibertsitate gradu bat egin dezaket. Hala nola, automobilgintzaren ingenieritza.